Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, yeio, kontuz non zabiltzan, hemen jata urbana hona zerta. Donkey Kong! Donkey Kong! Astebete zeroi. Ez da posible, Donkey Kong. Ez inezkoa da historia aurreko muskar mutante horrek tximino erraldoiak araitzea. Lasai zaitez, lagun. Film bat baino ez da. Baina oso kaskarra. Musker horrek txiki-txiki egin du hiri oso bat. Eta zer egin du tximinoak? Eraikin horretara igo. Baina tximinoa bihotz honekoa zen. Maitagarria egiten zaizu. Eta neskarekin geratu da. Zer gertatzen da Krankirenean? Urrengoa! Tira egon geldi, edo ez da irudi garbi aterako. Kontu zer egiten duzun, alfa egoeran nago. Az da dila bidaia! Mundiala! Bidatu egingo naiz, atzealdea ere atera izango duzu. Ez mugitu ergelalakoa, zure garunaren argazki atera behar dut eta... Mundiala, kopiak egingo ditut Patrikan eramateko. Garuna bera ere Patrikaren neurrikoa duzu, orain egon geldi. Ze itxura du. Urperatu bat irudi. Mundiala! Urez beteta dauka tximin horrek garuna. Kaixo, Didi. Ze moduz filma? Ero zurrutxa! Ah, usain zoragarria duzu, Candy. Mil esker, Donkey Kong. Banana ametxadu izena. Ara zergatik dudan gogoko. Zer gertatzen da? Zertan dabiltza hor krokoputzen morraiak? Cranky, kixa izpidun makina berria dauka. Isa izpiak doainik, kongomongoko guztientzat. Baitan arrastientzat ere. Ederki muskerrok, gaur da eguna. Baiz ere, lehenago ere entzunda daukatori. Gaur bertan, Kongo Bongoren jabeekin gogara. Union esetan, Krusak Rankiren ese barru-barruraino sartu da isilka, osasun azterketa egiteko aitzakiaz. Eta kristalezko kokoa harrapatuko du, bolatxo eder hori neure eskuetan dagoenean, Kongo Bongo nire oinetara egongo da. Ala, bai harrigarria. Ez du garunik, baina egia esan pentsatzekoa zen. Ez, itxaron, beste leku batean dauka. Egon pixka batean asko jakinalakoa. Beste proba bat egingo dut. Postaz eskatutako traste zatarra! Oker da bilen bigarren aldia dau! Dirua itzultzeko eskatuko dut. Oh, baiondo. Akabo, nahikoa izan dut. Zabor pila lakoa. Azko zobet horrela. Krusa, hartaburua lakoa, nora joan zara? Krusa? Ai, ederki ba. Urrengoa! Nire txanda! Ez dut uste. Aurre hartuko didazu? Ez, dagokidan lekuan jarriko naiz hori baino ez. Neu naiz eta biztanlerik garrantzitsuena kongabongon. Biozgabe alakoa! Zikoitza! Lotxagabea! Bereko ja! Izontzia! Ara, benetan berezia naiz ez da ni bezalakorik. Buru argi paregabea, jainko grekoen gorputz sendoa.
Bai! Gizenkote ergelen jainkoa! Zure txanda, Candy! Ez orain ezin dut, amaitu zait bazkal ordua. Zoazu, Dixie! Nik ere joan beharra daukat. Gero arte, Didi! Agur, Donkey Kong! Zein ez dezina dau? Nire azterketaren emaitzak ikusten ari da. Tira, guatzen barura! Zer gertatzen da, Cranky? Ona blusterren probaren emaitza. Ez du bat ere itxura honik. Edo zer dela bere azkenetan dago. Itxura ikaragarria du! Oh, ez! Hemen da arazoa! Wow! Txiki-txiki eginda dago, ez da? Astebete ematen diot, gehien jota. Astebete? Astebete ziztrina baino ez zait geratzen? Ezin dugu ezer egin, kaput! Kaput! Oi, patuan keraldakorra! Honen gazte ederreta usarta izanik! Zergatik ni! Zergatik ni! Zergatik ez izaki pobre eta itxusiren bat! Arrazoi asko daukat bizitzeko oraindik, nire xarma, nire itxura dotorea, amatxoren dirua! Hau bai, egon triste-tristea gorila errukarri honentzat! Zera geratzen zait behintzat, nire izen eta ospeona! Ho ez? Nire ospea esan dut? Aldatu! Aldatu beharra daukat, astebete baino ez daukat mundu honetan nire arrastoa uzteko, eta astebete honetan bihurtuko naiz! Bluster, ongile, onbera! Tipo zintzo gisa, kongoratuko naute! Bizitza guztien alde man baitut beti jotake! Estatua eraikiko da nire horretan, nire ausardia goraipatzeko gerra zein bakean! Bluster ongile onbera erregen pareko, denonai pagai eta ia familiarteko! Loretxoak banatu eta katakumeak salbatu, denetarik egingo dut, baita zaborra batu. Nire izena jarriko diote iriren bati, txoko bazter guztietan monumentuak eraiki. Bluster ongile onbera jainkoen pareko, maitasun banatzaile eta ez utxaren urrengo. Blusterrek Nobel saria eskuratu egingo du, mundura bake pixka bat ekarri baitigu. Nun arraio dago Krusa hartaburu hori? Eta non dago nire kokoa? Itzuli naiz gorentasun eta ezetz jakin zer dakaradan. Azkenean, kokoa! Eman! Emaidazu bolatxo eder botere emai hori! Ona hemen jauna kristalezko kokoa. Egizue! Tatxan! Tatxan! Ai, bala! Okerreko eskua! Tatxan! Ai, bala! Tira ba! Non dago? Hemen txe zegoen ba, esku honetan txe neukan. Ederki, non dago kokoa, mutilok? Tera, Crankyrenetik laporto dozo. Ondoren, padurara joan gara freskatzera. Orduan, muskerre derrura ikusi dugu! Hoize, ala da. Eta nik eme derrorri eman diot eta... Muskerari eman diozula kokoa? Ez dut bueltan jaso. Bereala itzuliko naiz. Zapaburuan ditu, kirten garun gabea! Itxaron! Geratu hor guztiok! Bluster ongile onbera hemen data! Igaro zaitezke, Cranky? Bidea garbi duzu! Kendu bidetik babalorek irtena! Ni zeruko banan ondo soro handira joaten naizenean, itzegiezu den denei Bluster ongile onberari buruz.
Egintza on gehiago egin behar ditut. Zuri buruz hitz egingo diet, bai horixe! Bluster payaso babuaz hitz egingo diet! Oi! Uau! Amargarrena, amaikagarrena, amabigarrena, amairugarrena, bai ondo kate arteko surfean! Hauixe da tramankulu ortua erosi eta erosi katean, eta orain banana zuri gailua jarriko dugu salgai! Kandi, nire ametxaitako gorila ederra! Uau! Baina zertan dabil? Eta bat, bi, barrura kanpora. Eta bat, bi, barrura. Seinalea ote! Berrogeita malaugarrena! Zora garria! Beldurrezko filma! Salmanazatu Salmatu! Bluster ronkile onberak salbatuko zaitu! Baina zeharra jom! Ez beldurtu! Bluster da agertu! Ene bizilekua! Baina zer egiten ari zara ergelalakoa! Salbatu beharrean nagoela ematen aldu! Ez, baina behar izan bazenu, etorriko nintzen bai, zu salbatzera! Barkaidazu, Kandi, baina orain beste bat naiz, hause duzu ni berria! Bluster, nire bizilekua eta funkirena suntxitu dituzu. Mehatxu bihurtu zara uarte osoarentzat. Aztu behinko zure etxetxoa. Ezkondu nirekin, Kandi, bai! Eta elkarrekin emango ditugu nire azkeneko urrezko egunak amatxoren luxuzko jauretxe ederrean. Burua galdu duzu. Oraindik ez, baina hori jaso aurretik, bizitan behineko aukera eskaini nahi dizut bihotza. Bluster Rongileon beraren Andrea izateko aukera paregabea. Heroi nazional baten alargun ausarta. Batbi, batbi! Oh, Bluster! Gure laguna, gure hiritarrik, ausart, abegikorre eta aberatxena. Inork ez du inoiz zure hutsa beteko. Sentitzen dut ezin dut jarraitu. Lagunik zintzoena, beti festarako prestegoena. Itxaro idazu zeruko laturik handiena elkarrekin hartzeko, aldikote. Handiena zen! Barre ederrak egiten genituen, baina amaitu da dena. Bluster, oi Bluster, ongile onbera, hain zinen nobezina, zaldun onena, senarrik onena. Bluster, itzuli lurrera. Egia da bai, egia. Benetan zora garria nintzen ez da, neure hutsa sentituko dut. Itzul zaite zeure senera. Zer egingo duzu nire bizilekua konpontzeko? Itxaron! Nire alarguna bazara, oinordetzan jasoko duzu dendena! Upen lantegia zeurea izango da! Benetan? Bai, ene bihotzeko lastantxoa! Zain nago! Non dago Krusa! Hemen txenago, majestate. Bazen ordua, emaidazu! Ene kokoa! Ez dago eskubiderik, Donkey Kong! Ura ez da borroka garbia izan! Tximino erraldoia, tximino zen euneko eunean! Baina muskerra gaizki ateratako esperimentu bateko mutante modukoa zen! Esan dizut filma baino ez dela, txikito! Egunon, Jonok! Ez da erraza heroi bihurtzea indenbora laburra geratzen denean! Denbora laburra? Ez dut horretaz pentsatu nahi! Zer dakarzu hor, Bluster?
Bluster ongile onberaren monumentua egiteko proiektuaren zirriborroa da. Tatxan! Bluster konen monumentua? Zertarako? Mesedez, esaiatu ni engainatzen. Krankirekin hitz egiten entzun dizuet eta badakit azkenetan nagoela. Aste bete ematen diot gehien txota gero kaput. Baina ezkinen zuri buruz hitz egiten ari. Krankiren ixe izpidun makinaz baino. Ondatuta dago. Lasai, onar dezaket, ez duzu ezertan arazoa lehundu. Prestaketak guztiak egin ditut. Gehiegi alderitzozue 17 metroko estatuari. Bai! Ederki! Bluster, zoritxarrez, denbora luzea emango duzu oraindik gure artean. Oso bi hozperak zarete, eskertzen dizuet errukarri hau animatzen saiatu izana. Baina egiari aurre egin diezaioket, egintzon asko burutu behar ditut, zeruko banan ondo soroan dira betiko abiatu baino lehen. Ez digu sinetxi. Hori bai ergela, hehehehe, egingo dela uste du. Ba, sinitxarazteko modua aurkitu behar dugu. Bestela, Bluster ongile onberak denok akabatuko gaitu bere ongi eginekin. Agur Krokopuz erregeari! Agur Krokopuz erregeari! Agur Krokopuz erregeari! Bai, agur niri! Hauxetan nire garaipenaren ordua! Pasik naiz errege, denon jaun eta jabe. Nahi dudana egin dezaket, inori esan gabe. Edo zer lapurtu, edo nor egurtu. Astinduak eman edo buruak apurtu. Hauxe dut fruitu eldua, garaipenaren ordua. Orain ez dut atzera egingo. Atera naiz, neu naiz nagusia, beti izan naiz benetan berezia. Zeuen gauzez jabetu, nahi dudana txikitu, bake aldi lasai hau zontxitu! Hauxe dut fruitu eldua, garaipenaren ordua, orain ez dut atzera egingo. Denok nauten nigurtuko, nire oinetan uzkurtuko, horrela izango da betiko. Naikoa da, etxizazu Krokoputz! Ze arraio da hau! Bluster kaiku babalore hutsa da. Beraz, pentsatu du berataz ari ginela makinaz hitz egin dugunean. Eta orain bere burua historia liburuetan sartu nahian dabil. Eta guztiok akabatuko gaitu bere ongi eginekin. Ederra daukagu. Nola geldiaraziko dugu? Gere ziura emango diogu. Hortxe dago apalean, edabe pizgarri supersonikoaren ondoan. Gere ziura? Gaixotasun hilgarria duela uste du? Bai. Gere ziur hori senda dezakeen botika miragarria dela sinetxarazi behar diogu orduan. Gere ziura botika miragarria alda. Jakina ez ez, baina berak alauste izango du. Eta Kongo Bongo suntzitzeari utziko dio eroi bihurtzeko aleginetan. Gainera aspaldian nabil horrekin zeregin ez dakidala. Bibi, Donkey Kong, Cranky, alerta gorria! Uarte osoa arriskuan dago, Krokoputze kristalezko kokoa eskuratu du. Ez esan tontakeriarik. Kristalezko kokoa hortxe dago, dagokion lekuan. Ez dago! Bluster Krokoputzen gana joan da, kokoa berreskuratu eta eroi handia izateko asmoz, eta bakar-bakarrik! Muskerra muzki bihurtuko dute! Azkar, Donkey Kong, hartu gere ziura eta zua zarantz. Bluster geldiarazi behar duzu ara iritsi baino lehen. Goazen, azkar, txikito!
maidazu kokoa oraintxe, historia horrek ondakin horrek. Bestela blusterron gilion berak txiki-txiki egingo zaitu! Berandutxo. Tximino, astak irtena. Estrategiaren maisu baten infernuko plan zoragarria da, hau? Ala munduko tximino inozo eta ergelarena baino ez! Tximino ergelarena! Nauzu ikaratuko, krokoputz! Ez daukat zar galdurik! Aizu! Bluster! Zatoz! Barka idazu, orain txe jarraituko dut. Hemen datut. Zer nahi duzue? Blusterron gilion bera orain arteko bere ekintzarik heroikoena burutzekotan dago eta oztopatu nahi duzue? Tira, topa zuri, Bluster. Nire garaipenari topa? Goxa bar da oraindik, baina tira, zergatik ez? Krankiren edabe miragarri berria da! Sendaturik zaude! Beraz, ez duzu zertan krokotalde horri aurre egin beharrik! Sendaturik? Sendaturik nagoela? Aztu lehen esan dudana, sendaturik nago! Sendaturik! Sendaturik! Luze biziko naiz! Harrapatu kirten hori! Baina sendatu egin naiz! Ziura eman beharrean, eta bizkarri supersonikoa eman diozu! Kaixo, baboak! Trumoietarako prest! Hene armada, hene kroko preziatuak! Alde egiteko orduak! Bluster garaile atera da! Une batean gorenean zaude, eta hurrengoan behan jota. Hemen dator! Mila esker, ez da horren beharrik. Baina heroiaren ausardia paregabea erakutsi eta egintza eskuzabalak burutu izanagatik, gauza bat daukat zuontzat guztiontzat. Ez kezkatu, edabe pizgarri supersonikoak bere ala galduko duta indarra. Horizko lekuren batean jarri behar dugu, eredu gisa balioko du, horrela? Baboi karagarriaren eredua, bai! Zer gertatu da? Nire retratua? Kirtena gasolinarik gabe geratu da. Egon, oraindik ez dut itzaldia egin! Une batean gorenean zaude eta horrengoan behar jota.